Merezi da dela, garbi zainketia. Hau, errekako harri bat da. Eta guztien artean ezagunena, zalantzari gabe. Errealitatetik kanpo dagoen zerbait. Momentu indartsuak berez gainezka egitea da poesia. Euskaraz, deklinabide kasuak adierazteko atzizkiak erabiltzen ditugu. Eta atzizki horiek beti hitzei loturik doaz. Xavier Londresen dago. Xavier Londresera doa. Xavier Londrestik dator. Xavier pertsona izena da. Londres hiri izena eta dago, doa eta dator aditzak. En ra eta tik bestalde deklinabide kasu atzizkiak dira. Deklinabide kasuak izendatzeko, kasu bakoitzaren galdetzailea bera erabili ohi dugu. Xavier Londresen dago. Nor dago Londresen? Xavier. Galdetzailea nor da? Beraz, Xavier nor kasua da. Xavier Londresen dago. Non dago Xavier? Londresen. Galdetzailea non da? Beraz, Londresen non kasua da. Xavierrek Londresera eraman du. Xavierri Londrestik deitu diote. Hizkuntzalariek kasuak izendatzeko beste sistema bat erabiltzen dute. Nor kasuari nominatiboa deitzen diote. Nori kasuari datiboa. Nork kasuari ergatiboa. Nondik kasuari ablatiboa. Eta abar. Guk izen horiek aipatuko ditugu, baina oro har kasua izendatzeko galdetzailea erabiliko dugu. Hori egia da. Lehengo adibidean Xavier izena erabili dugu eta dena ongi atera zaigu. Baina Xavierren ordez harria jarriko bagenu? Harria Londresen dago. Orain ezin dugu galdetu nor dago Londresen, harria ez baita biziduna. Orain zer dago Londresen galdetu behar dugu. Orain galdetzailea zer da. Beraz, harria zer kasuan dagoela esan beharko genuke. Dena dela, gauzak gehiegi ez nahasteko, galdetzailerik erabilien hartuko dugu kasua izendatzeko. Esaterako, nor kasuak hainbat galdetzaile ditu. Nor, nortzuk, zer, zein, zeintzuk, zenbat. Guk galdetzaile horiei erantzuten dien hitza nor kasuan dagoela esango dugu. Ikus ditzagun norekin kasuaren galdetzaileak. Norekin, nortzuekin, zerekin, zeinekin, zeintzuekin, zenbatekin. Guk galdetzaile hori erantzuten dien hitza norekin kasuan dagoela esango dugu. Eta horrela jokatuko dugu kasu guztiekin.